orai egiten dut gostuko lana. Erran nahi baita, eskual astekari bati ekartzen dio laguntza, beste elkarte batzuetan ere naiz, eta hola, gauza txikia da esateko, baina eta mintza lagun ere egiten dut astean aldi bat. Herri astekariaren 3.000 zenbakia plazaratu berri da. Baiona Txipiko bere bulegoan hartu gaitu Janbatxi Dirasar Azpandarrak, egungo zuzendariak. Nik aspaldian idazten dut herrian, 18 urtetan hasi nintzen, eta kondua aixe da ateratzea, berroita 14 urte, Jean Herriarturuti, apesak errantzaitan, mainan eta baitzakien gostu nuela idazten eta eskuadaz idazten nahiago baizik ez, eta esan zitan, baina pilota neok ez du egiten herrian. Pilotaren saila hartuko duzu, eta hartuko dut, ikusiko dugu, gero ere geldituko naiz. Eta hola hasi nintzen. Eta pilotaren sailarekin hasi zen gazte euskaltzale hura, handik 54 urtera zuzendari izendatu zuten herrian, 2003an. Hainitzek usteukan dute, geroztik, Elizaren agerkari bat dela herria. Baina ez da hala eta ez da egunda ino hala izan. Gertatu dena da, apez eskualtzale baitzu kandituela kasik beti buru, zuzendari, nis hartu arte duela 6 urte. Baina beste naz, ez du, etzen Elizarena. Hau lehenagoko herria batzuekin, ikusten duzuen nolakoa zen orduan argazkiri bat erez, hau zen herria, ikusten duzu. Bi horri alde bakarrik, bi horri. Oartuak gira gazteak ez direla irakurle handiak. Nahi ginuke, nada, herria handitu, 8 horrelitaik 12etarat, lehen urras batean ez balin bada egiten ahal astero 2 astetarik, egan nahi baita aste bat arte, hola, aldika. Eta nahi ginuzke sail berri batzu ireki, kirolentzat, gaztek maite dituzten gai batzuentzat, eta hola. Arritxelarrek, ni baino adin gehiago badu, arritxelarrek, baino beti hor dugu, eta elkartearen zuzendari orde, eta berak ere dio, 4.000 da, teltzen ahalko dela, herria. Gu ez gira hori zanen, baina herria bai, alaginuke hori da gure ametsa. Behin elkarrizketa amaituta, labur inprimitegiek ikustera eraman gaitu Dirasarrek. Bertan, goiko gela batean, azken orduko maketazio lanak eta zuzenketak egiten ari dira. Pello Jora-Juria idazle buruak labur-labur azaldu digu euren lana. Erredakzio bulegoa hemen da non baita. Eta beraz, hemen biltzen ditugu artikulu guziak, mailez, faxez, edo idazizkoak. Eta beraz, hemen ikusten dugulenik Janin eta Arri hor ditu, tekstuak eta jutzeko, eta horrietan emaiteko. Eta gero alako maketat eta egiten dugu elgarrekin. Eta gero ateratu bezain laster horrietan susenketak egiten ditugu. Hori da gure lana, hor biegunez. Herria baduzien, herria aldizkaria. Ederki, bo. Esker.